Ez du lehen aldia Oresko txandan atera ez eta estropada irabazten duela. Tiran gogotik ospatu du Moañako bandera zaleen aurrean etxean San Migueligako bigarrena astindu du. Gaurko garaipenak gainera, laugarren posta eman dio sailkapen nagusian eta datorren astean honenekin arituko da Tiran. Gaur Oresko txandan haizeak nabarmen egin du gora eta beraz aipatzekoa da Kaikuk egindako lana. Txanda nagusitasunez irabazi du Bizkaitarrak, hirugarren egin du Moañan eta 8 puntura utzi du Orio sailkapen nagusian. Gipuzkoarrak ez dira finaritu gaurkoan 9. egin dute. Bigarren txandan gaurko txapelduna Tiran Jaun eta Jabe aritu da, baina Hondarribiak badu pozik egoteko arrazoirik. Kaikuren aurretik bigarren egin du. Sailkapen nagusian 2 postu egin ditu gora Ama Guadalupekoak. Lehen txandan Portugaletek estropadako laugarren denbora onena sinatu du. Zeabogetan ondo asmatu du jarrierak eta 17 segunduko aldea atera dio Pedreñari. Kastreinak atzokoari heldu dio eta Zumaia atzen utzi du gaur ere.